Martinek urritasun funtzionala du jaio zenetik eta gurpildun aulkian hasi da goraberak izan arren, gurpildun aulkia beretzat ez da oztopo bat izan, berari gehien gustatzen zaiona egiteko saskibaloian jokatzea. Gurekin da Martin Perez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude ondo? Bai, oso ondo. Bai? Zu gurpildun aulkian hasi zara? Bai, jaio nintzenetik gurpildun aulkian nago eta bueno, niretzat naturala den egoera bat da, egoera fisikoa, baina bueno, beti bizi izan dute horrela eta niretzat naturala da. Beraz, zeuk esan duzu ez, naturala da, zuretzat txiki-txikitatik normaltasun osoz bizi duzun egoera bat, ez? Bai, agian ez dakit, istripu bat izan duen pertsona batek agian beste modu baten bizi izan du istripua izan aurretik eta gero istripua izan eta gero beste era batean bizitzea ikasi behar du, bizitzen ikasi behar du, baina bueno, nire kasuan betidanik danez, hori, naturala. Zuk duzu arantza bifidoa, ezta? Jaiotzatik datorren bizkarrezurreko gaixotasun bat da? Hori, bizkarrezur muineko gaixotasun bat da. Kasu batzuetan gurpildun aulkian egoten da arantza bifidoa duena, baina bueno, ez da kasu guztietan horrela izaten, baina bueno, nire kasuen horrela da. Eta gure ingurua prestatuta dago gurpildun aulkian ibiltzeko? Bueno, urteak aurrera joan alan, nire ustez gauzak hobeto egiten badoaz, baina bueno, ondikan badaude barrea arkitektoniko deitzen diren horiek, adibidez autobusan nire kasuan, adibidez Gasteizera joateko autobusa hartu behar dudanean, askotan edo gidariak ez daki rampan nola funtzionatzen duen edo rampak berak ez du funtzionatzen, horrelako gauzak oraindik gertatzen dira. Nire kasuan lurrera botatzen naiz edo lurretik bertan autobusera igotzen naiz eta nire kasuan ez da fizikoki egin dezaket, baina bueno, beste kasu batzuetan ez da horrela izaten eta nahiko larria iruditzen zait, baina bueno, egia da urteak aurrera joan ala, hobera badoela. Hala ere, esan dugu larria dela, ez litzateke behin ere gertatu behar, baina zu diozu 10-tik 6 edo gertatzen zaizula. Bai, askotan gertatzen zait, nahiko 10-tik 6 edo gehiago ez dakite hortik, baina bueno, bai, nahiko normala dela. Eta adibidez, jendearekin harremanetan jartzerakoan nola moldatu izan zara? Ez dute arazo handirik izan, lagunak, oraindik nire kuadrilla daukat eta nire lagunek normaltasunez daramaten nire egoera fisikoa edo nire urritasuna, ez dakit familiak ere bai, ez dakit azkenean prozesu guztia nirekin bizi izan dutelako eta bereientzako ere naturala delako, ez? Nire egoera eta bat gehiago bezala ikusten didate eta bueno, nahiko naturala, bai. Agian desberdina izango da ez ezagunekin edo lehendabiziko aldiz topatzen dituzun horiekin? Bai, kasu batzuetan notatu dut ez dakite agian ruki bezala edo tratatzea, bueno, hori nire esperientzia da, agian beste esperientzia batzuk ez dira horrela, baina bueno, nire kasuan bai notatu izan dute igual ezagutzen ez didaten jendearekin tratu hori, baina bueno, ez dakit, hori nire kasua da, beste batzuetan agian ez. Eta zu nola sentitzen zara horrelakoetan? Bueno, ohituta nago, ez? Ez dit molestatzen, baina bueno, ez dakite, egia da beste modu batean hitz egitea ere gustatuko litzaidakeela. Baina gozten nuke, ez da? Bai, baina bueno. Eta bestelako oztoporik aurkitu izan duzu, adibidez, hezkuntzan, eskolara joaterakoan, edo eskolan egunerokotasunean, edo kirola egiteko, edo...
Irakaslei dagokionez, beti irakasleak izan oso inklusiboak izan dira nirekin, hau da beste klasekideak egiten zituzten gauza berdinak egitera animatzen zidaten eta ez dute arazorik izan horretarako. Egia da ikastolan hilabete batzuk 14-15 urtekin gogorrak izan zirela, bertan nire lagunak beste pertsona batzukin joatea erabaki zuten, eta ni ez nintzen oso gustora sentitzen beste pertsonekin, eta hilabete horiek nahiko gogorrak izan ziren, baina gaur egun pertsona horiek nire kuadrilan ere badaude, eta ez dut inongo gorrotoarekin bizi ez ezer, eta bueno. Kasualidadez edo ez, nerabezaroarekin lotzen da, garai hori. Agian nerabezaroa gogorragoa izan zen zuretzat? Bueno, ez dakit nerabezaroa, agian situazio hori nerabezaroaren gatik izan zen, eta hori da nire ustez arrazoia, bai. Eta zure ustez horrek bazeukan zu aulkian egotearekin zer ikusirik adibidez, ala nerabezarako kontua dira? Ez dut uste, igual gehiago nerabezaroarekin lotzen dut, baina ez dut uste nire egoera fisikoaren gatik izango zenik ez. Zer izan da zuretzat saskibaloia? Edo zer da? Gauza pila bat, ez? Independizatzen lagundu didan gauza bat, ez dakit, gero pertsona nire egoera bernian dauden pertsonak ezagutzeko erabat ere bai, ez dakit, azkenan pertsonalki azten lagundu didan gauza bat dela esango nuke. Eta nola ezagutu zenuen saskibaloia? Nerabezaroan, ez da? Hor, inguru hortan? Bai, heziketa fisikoa ematen zidan, nire ikastolan heziketa fisikoa ematen zidan irakasle batek esan zidan gurpildunarekiko saskibaloia entrenatzen zuen pertsona bate ezagutzen zuela, Gasteizko talde batean zegoela, eta ea probatzera joatea nahi nuen, baiet esan nion, nik banakien gurpildunarekiko saskibaloia existitzen zela, baina ez nekien taldeak zeudela Euskal Herrian. Eta baiet esan nuen, probatzera joan nintzen, eta oraindik segitzen dut. Eta probatu zenuen egun hori, momentu hori, nolakoa izan zen? Edo kanpotik ikusten zenuenean, espero zenuen horrela izatea? Bueno, azkenean ikusi nuena da, ez dakite, kompetentzia zen ez, kompetizioa, hasieran, ikasi behar duzu nola doan kirola bera, nola doan dena, eta gero konpetitzen ikasi. Baina, azkenean hori asko gustatu zitzaidan, eta hondikan jarraitzen dut. Konpetitzen ikasi, baina zure lagunak egingo zenituen? Bai, guztiz, egia da guk konpetitu egiten dugula, baina ez dugu bakarrik konpetitzeko egiten. Kirolak pila batate zabaltzen ditu, eta alde hortatik badago konpetizioa, baina hori esan dudan guztia ez, beste gauza batzuetan bai laguntzen dit. Hain zuzen ere, okerrez baldin banago, zure lagun bat, edo saskibaloi munduko norbait dugu telefonoren beste aldean, Agurtzane Egiluz, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Agurtzane, zuzara zuzenak taldeko, taldekidea, saskibaloi taldeko taldekidea, eta Martinekin batera kokapitaina. Bai, bai. Zer moduz moldatzen zarete elkarrekin? Normalean ondo. Azkenean bilak karakter asko daukagu, baina,
nahiko ondo. Ez da, Martin? Bai. Agurtzane, ikusiko bazenu zu agurtu zaitugunean, ze irribarrea jarri zaione Martini aurpegian. Hori beti gertatzen zaio, Bai, ez da. Agurtzane, zein da zuen taktika? Zein da kantxan gehien erabiltzen duzuen taktika? Ez dakit, azkenean lagunak izatea. Guztiok taldean, nahiko gazteak gara deno, eta Martinek gauzak oso errez egiten ditu. Eta, bueno, azkenean, nahiz eta kapitaina izan, laguna da guztiontzat, orduan, zeo zer behar badugu, edo faltan baldin badugu, edo zeo zer gertatzen bazaigu, bera dago guretzat. Orduan, ez dakit. Lagun bat da. Martin, zeitz politak. Bai. Bai, agurtzane oso sentimentala bai. Agurtzane, Martinek asko agintzen du? Uste dut ni gehiago agintzen du bala. Eta baloia pasatzen aldu, hori importantea da. Bai. Askotan. Bai. Tira, agurtzane, mila esker, eta uste dute Leicester Liga astekoak zaretela, bera sorte hon ligan? Eskerrik asko. Bueno, Martin, gero ikusiko gara, bale? Bai, Agur. Oso ondo.